mendira lasterketak. Dantzan igual ez naiz jarriko, baina zu jarriko deza mendiko lasterketak etxen. Nik egiten ditut, nik egiten dut entrenamiento kako, caminar, correr, ez da gitxi. Zu caminar gutxi, zu dena lasterka, ez? Bueno, caminar bai, hori da mendixan honena. Dekatzen zanean, gaina egiten duzue kilometro vertikala hori, hori karagarria da. Bai, karagarria bai, baina, bueno... Indaiteke, zelan gustatzen jaten, bestatzat ikusten pegai. Gero, zure karga eta nire karga, piso aldetik eta andonik ez dakit, horrek ere baldintzatzen aldo pixka bat ez, diot, Haiban dago zizu, aizko motorra, aizko fuelia eta... Nei belaunak kristo aldu egina bukatzen zaizkizea, hor malda beran batez ere. Ba, mina da, malda gora. Kilometro vertikala da bakarrikan igo, Bueno, malda gora baldanez, belaunak ez da itzakia. Ikusten, dena itzakia. Malda gora iten, Vale. Zuan, desente, suabio, baina iten. Bueno, zure markak eta zure lorpenak, komentatuko ditugu, baina noiz hasi zen Oihana Kortazar lasterka edo mendilan nola hasi zen dana? Nola. Eta duela zen bat? Bueno, izan zen gauza bat pixkatola kasualitatez bezala. Neri mendira joatea beti gustau izan jatazko, elgetakoa naiz, esan duzun bezala, eta ni institutotik etxera juten nintzanean, behin eskolako lanak eta eindakoan, normalean ere saletasuna zen, edo mendiko bizikletan, edo eta oinez, baina mendira joatea, baina oinez, garai hartan oraindik oinez. Eta, bueno, bizikletan ere biltzen nintzanez, duatoloiak eta eitzen urtetxo batzu pasatu nitxun, eta, bueno, duatoloietan urte batzu pasatu ondoren, justo mutrikura bizitzera joan nintzen urtean, 2008an, mutrikun ekainean egiten da beti Arnoko mendi lasterketa, eta erabakin eban parte hartzea, izan zen lehen aldiz mendiko lasterketa bat eitzen ebana, baina nire entrenamendu oinarria ordura arte zen bizikleta eta asfaltoan korrika itxea. Horrekin hasi... Duatloia edo noait esateko hori. Bai, duatloia, bai, hori da, bai. Eta, bueno, irabazien eban, bai, baina 3 neska bakarrik urten ginen. Ni nereko ñata eta herriko beste neska bat, gaur egungo egorakin ez dakaser ikusirik. Gaur egun asko zer emakume gehiago dare, eta kriston kalitatea eta maila handikoa gainera. Eta, hola, junintzan, pixkate, sentitzen... Kuriosidadea bezala ez, ze web horritan begiratu alneban mendiko lasterketak non etxen zian, gaur egun web horri horietako batzuk ja existitu ere ez dia etxen, baina poliki-poliki junintzan Euskal Herri mailan lasterketa batzuk etxen, eta ja urrengo urtean, baina oraindik ere urtebete esanean pasatu 2009an irabazineban ere lehenengo Espainiako txapelketa, eta ordurako... Urte bat eta gero. Bai, ordurako ja Euskal Selezioak ineguan, talde Euskal Selezio taldean neguan, eta, bueno... Txain, urte horretan lehenengoa. Gaur egun batxuian 4 irabazita. 4 aldiz Espainiako txapelketa. Bueno, txapelduna. Hola, esan arren, Sí. Ez que ez zinolako garrantzirik amat, eta Espainiako txapelduna, 4tan. Bai, eta hasi zinen modun. Eta lehenengo lasterketan koñata irabazita. Hori da, hombre, sacrilegio. Bai, baina roi txargabe. Eta, bueno, hola, 2009 urtea erdizkalagan eban, Espainiako kopako hainbat lasterketa ja ein ondoren, eta garrantzitsuena hoxe, Espainiako txapelketa irabazita, baina zergaiti laganeban erdizka, orduan gelitu nintzalako, eta bueno, hola, 2010an jaiozan Aimar. Bai, hemen ikusi dut, bi dituzu hor zarrena, horren tabil. Bai, on ja, maika urte dauzka. Formal, hor eserito, eta formal, mira. Más les vale, formal egotia. Eta, bueno, Aimar jaio ondoren izan zen itzulera, pixkat alo grandez, nire urterik onenak orduan hasi zian. Orduan? Bai, 2011 urtean irabazin eban nire lehenengo Europako txapelketa justo Aimarrek urte bat eitzen zeban egunean. Osea, urte batean izan zuen denbora errekuperatzeko, zekaro? Bai, umeak 7 hilabete doz euskara, ja lehenengo lasterketa ineban. Esan izan lasterketa garrantzitsu bat, lasterketa popularra zan, Leon eta Urense artean eitzen dan lasterketa bat, baina, bueno, forma fizikoa... Ni zenba kilometro, zekaro, zek askotan... 30 kilometro. 30 kilometro bakarrik, erditxuta 7 hilabetera. 30 kilometro. Pasio bat. Bueno, baina poliki forma hartzen juteko... No. Ziztu bizia, beti. Osa, poliki ez dakit noiz ingo duzun poliki, baina lasterketak eta ziztu bizia. Eta, bueno, hola, 2011 urte hori izan behar zan pixkatxo bat, madre primeritza bezala etxe inguruan nahi nitu lasterketak etxe inguruan Euskal Herri mailan esan nahi dut, baina Segama Izkorri irabazin eban, Europako txapelketara junintzan irabazin eban, Segama Izkorri izan zen munduko kopako lehen lasterketa, eta orduan animatu zosten etxerak zirkuitoko beste lasterketa guztiak eta munduko kopa irabazin eban, beste Espainiako txapelketa bat, bigarrena izan zana, eta gero Espainia mailan eitzen dian... Txain, bera, inbardut galdera alderantziz. Erran, zer ez duzen irabazit, asko zer lehenago bukatuko duzu emakumia? Zer ez duzen irabazit? Bueno, besta inbat lasterketa zer da falta zaizuna horre...
lorpen handia bezala edo. Bauzuz, ja munduko zera, Europako, ja... Gutxi geratuko zaizu? Bueno, horren ondoren urte asko etorri dira eta beste hainbat lasterketa egon dira, euretako batzuk garrantzitsuagoak, beste batzuk garrantzia gutxiagokoak, baina gaur egunean naizta txapelketa edo kanpeonato izena ez euki lasterketa fama dun asko dare, izen hona dakaetenak eta olakoak badare nahiko nituzkenak irabazi ez, baina txapelketa aldetik, momentuz, konforme. Bueno, txapelketa, gero komentatuko ze bauzu errekor bat, Aneto Mendian, ikaragarria eta gero komentatuko duzu, bale? Eta bai, fizikoa, orduk sartu eta ez zer, baina gero burua ere behar da. Eo, Jana, kirol guztietan burua oso garrantzitsua da. Eta zeure burua kontrolatzea hori jakitia, ez? Askotan fizikoa baino garrantzitsuagoa. Hoixen. Gehienetan. Adibidez, Anetoko errekorra, hortzen zegoen, duela ez zen bat. Bai. Eta zu iritsi arte? Bueno, ez dakit aurretik beste inor saiatu dan ala ez, baina nire zain egon da. A ber, jende jakiteko, ze rekorro, ze mendate mota da, edo zertzen gainditu bertzen nuena. Ez dakit denbora aldetik, distantzia... Berazketik irten, Anetoko tontorreraino igo Refugio de los Pescadores izenetik igotzen dan ibilbidetik, ze beste ruta batzuk ere badare. Bai. Gurutzeari buelta eman, eta bera, gutxi gora bera 38 kilometro. 38? Bai, 2000 eta Bera, aurrian, bera. Gau ez gaina? Goizeko zira laurden gutxitan irten nintzen. Goizerretik, hain goiz? Bueno, momentu hortan oraindik ere sekretoa salako nire saiakera hori, eta bueno, alde batetik, hainbat gauza edo arrazoi egon zian, berorik fuertena ekin alizateko, bai? Tontorrera aldutakoan Paso de Mahoma deritzona... Mira, hori? Ez, hori ez da Paso de Mahoma. Ez badakit, ez du bertigo daukazula eta momentu batean oso txarto pasatzen duela. Bai, da, horra iristeko, gurutzera iristeko, paso bat dago, baina ez dakit bideo hortan agertuko danala ez. Oain bueltan igual asaltzen da. Bai. Ze YouTubeen dagoen bideoan bai ikusten dela, baina bueno, paso hau da, igual horrela ikusita ez da oain moten arren bezalako danik, baina... Ikusten da altura, Andone eta Andrea, altura ikusten da hortik, Bai. Eta, kao, bertiguarekin, horri erre aurrin behar. Baina, bueno, bizperan ere igo ginean, eta bizperan adibidez, impresio gehiago emozostan aldiz, errekorre egunean ni joan hain konzentratuta eta adrenalinakin, inkluso gogoan eukan momentu hori iristeko pasatu lehen bailen eta buelta berri do berut. Eta hau da, ja, goizok 11 eta gutxian, berriz ere Benazkeko plazara aiatzen. Eta bai, oindala 20 bat urte ingurutik zegoan errekor hori hor, 5 ordu 10 minutu eta 31 segundu edo zan nik jaitsi beharrekoa, eta 4 ordu eta 40 eneban. Liston pasada, orduan errekorari, oza... Bai, eta hori, nire asmoa izan zen aldapa gora atope joatea, paso arriskutsu hortan eta jeitxieran aldiketa gutxien arrezgatu alizateko. Ze, bueno, errekor honek... Errekorra! Eta gainera, lehengo errekor uoman edo zure lagun bat, Ema Roka edo, ezta? Bai, lagun bat... Eta gainera, errekor honek, krono aldetik zeukan arrazoia zaparte edo, en Marroka ekainean hil zan, 47 urtekin. Bai, minbizi arraro baten ondorioz, orduan, pixkat izan zen, berak ere parte hartu behar zeban dokumental hontan, aurkeztu behar dan dokumentalean, iraian aurkeztuko da eta dokumentala, baina berak bazekin ustaiera, ezala iritsiko, eta nire asmoa ustaian eitxea zan, orduan Bueno, omenaldi politia. Berare pozik, azkenen lagun batek eta kendu diola bere errekorra, baina lagun min batek, ez da? Bai, bera errekorrikalaria zan, eta hainbat lasterketetan koinzidu izan dugu, elkarrekin egonga hoteletan, eta holan, azkenean hotelean eta pasatzen dituzune ordu horietan, asko konpartitzen da. Urrengo erronka! Bueno, hori, izango da inkognita bat, ez dakit nik ere zein izango da erronka. Zeo zer prestatzen ariko, zea? Lasterketak bai. Lasterketak bai, adibidez, atzo Suizatik etorri nintzen. Zure lasterketak utxuna, izan daiteke hori? Suizan baduzu bat behintzat oso... Bueno, badago bat asko gustatzen jatena, eta orain kontan lasterketa hau ez jato ondo jun, baina adibidez, indela justo 10 urte irabazin eban lasterketa hau, eta bueno, kontua da dela hain lasterketa politxa, merezi da bela baita lasterketa txarra etxia ere, baina bai, atzotorri nintzen bertatik, eta lasterketa hau izan da Salomonek, nire taldeak, antolatzen da ben Golden Trail World Serieseko lasterketetako bat, eta zirkuito hortako urrengo lasterketa izango da Azkainen, Frantzian. Bai, hori da. Iraiaren 25 uste dela. Orduan, zirkuito hortako urrengo lasterketa hori da, erronka bat bezala hartu leike. Hauzo denbora ondo prestatzeko, hori irabazi mesedez,
Bueno, beste bi aldiz egon nago eta bixetan bigarren egin dut beti. Beti beste frantzesan batek irabazi dozta. Bai, pues aurten lehendabizikoa. Bai, baina bueno, horren aurretik atletismoko federazioak mendian antolatzen da ben Espainiako txapelketa dago Desafio Urbion deritzone lasterketa, Sorian, iraileko lehenengo asteburuan. Eta bueno, hainbat lasterketa darez, azarora arte ez dut amaitzen. Orduan, horrek ja badia erronka batzuk, ez? Baina anetokoa bezalakoa, onjokan ez dute pentsatu besterik, baina badakite ingotela. Entrenatu asko eta gogor. Eta maitzak etorriko dira, etorri diren bezala. Hori da. Eskerrik asko gurekin izategatik, badakit oso lanpetuta zaudela, orduan eskerrik asko, tartetxo hau gurekin izateko eta atera duzulako. Así que, benetan, eusi goiari, bale? Venga, eskerrik asko.